Kaixo, gaur ikusiko duguna da LibreOffice Base programarekin datu baseen gaiaren barruan nola sortu eta nola pixka bat aldatu formularioak. Formularioak batez ere erabiltzen ditugu datuak sartzeko eta horiek nola manipulatzen diren ikusiko dugu pixka bat sakonago. Aurretik, gelan, ikusi izan dugu nola erabili formulario hauek sortzeko morroi bat eta morroi horietan azpi inprimakiak o azpi formularioak sortzen ere ikusi dugu. Baina gaur ikusiko ditugu beste aukera batzuk. Saiatuko gara bideo batean edo bitan banatzen informazio guztia. Beraz, hasi egingo gara. Ondo ulertzeko, lehenbiziko gauza ikusiko duguna da datu base berri bat sortu dugula. Dauzkagu 3 taula ezberdin. Musika taldeen inguruko datu base bat da, non taldeen inguruko informazio bat daukagun, talde horiek badituzte diska batzuk eta diska horiek badituzte beraien ezaugarri edo eremu ezberdinak eta abestiek dauzkate baita ere beraien ezaugarriak. Kontua zein da? Hemen daukagula diska eta abestien arteko lotura bat eta talde eta disken arteko lotura bat. Beraz, jakin genezake talde bakoitzaren abestiak zeintzuk diren kontsulta bat egiterakoan. Jakin ahalko genuke adibidez, talde batek, adibidez, BAP edo dut edo talde horrelako batek, zein abesti dituen hemendik honaino joan da. Bai? Kontua zein da, oraintxe bertan, taula hauek hutsik daudela, taldeak taulan ez daukagu ezerre, diskak taulan ez dare eta bestiak taulan ere ez daukagu ez. Beraz, sortuko duguna da inprimaki bat datuak sartzeko. Ingo duguna da lehenbizi erabili morroia. Zen morroiak asko laguntzen digu lan honetan, baina bai egingo dugula zerbait gehiago gehitu ikusiko duzu. Beraz, lehenbizi ingo duguna da honen bitartez taldeak izango da inprimaki nagusia. Gero azpi inprimaki bat edukiko dugu, izango da diskak. Eta hemengo datu guztiak ere sartu egin beharko ditugu. Aurretik ez dizuet esan, baina ID guztiak, hau da, gakoak diren datu guztiak integer motakoak dira. Beraz, zein talde eta zein diska eremuak ere integer motakoak dira. Baina, hori taulen inguruko informazioa ikusi dugunean, azpimarratu dugu hori guztia oso garrantzitsua dela. Zer gehiago? Orain aukeratzen dugu horrelako estiloko formulario bat. Goikoan jarriko ditugu datu hauek taldearenak pixka bat zabalago, baina diska jarriko ditugu taulatxo batean eta gero egingo duguna da beste azpimriak. Ikusiko duzu. Adibidez, hemen ikusten dugu. Listo. Dena sartzeko aukera emango dugu. Kolore bat aukeratuko dugu. Nahi duguna guk, eta hurrengoa. Egin lan inprimakiarekin edo aldatu inprimakia. Nik lehidet gaur bizka bat lehenbizi irakatsi aldatzen hau guztia, bai? Orduan, nahi baldin badegu, ikusten baldin badegu hemen oso erresa da, honekin lan egin dezakegu, lehenbizi agia da. Lehenbiziko ziko duguna da nola funtzionatzen duen inprimakianek, bai? Ikusten duzu ez daukagula ezerre, eta ingo duguna da sortu talde bat, edo sortuko ditugu talde baten datuak. Glaukoma, adibidez. Berria, Tolosakoa. Hemen dauka txuletatxo bat, ikusi datua glaukoma taldearen inguruko datuekin, eta glaukoma 2010an sortu zen. Sortu urtea, 2010. Ide taldea egun automatiko bat da. Eta bere diskaren bat sartu nahi baldin badugu, jarriko genuke hemen, uste lehenbizikoa dela bol bat, estiloa, ez dakit nik rapeatzen dutela ikusi, ez dakit rap eta rock, jarriko dut, eta listo. Urtea diska honena, ez dakit, zehazki zein da, uste dut hemen daukatela, 2012koa da, eta zein talde, beak automatikoki azpi inprimakiak egiteakoan, beak badaki ide taldea jarri dio glaukomari 0,
eta zein talde hau lotuta dagoenez hemen ez 0 agertzen da. Bai, eta sartu halko genituzke datu gehiago. Zer gertatzen da? Baita nahiko genituzkela jarri diska honen barruko abestiak, baina hori ikusiko dugu pixka bat berandugo. Lehenbizi ikusiko duguna nola mugatu estiloak. Rap rock pixka bat arraroa iruditzen zait, baina sortuko ditugu estilo zerrenda bat eta bakarrikan utziko diogu sartzen estilo zerrenda hortako datuak hemengo eremuari. Edo bintzat egingo duguna modu erraz batean sartu alizatea datu hori. Bai? Gordeko dugu hemengo informazioa. Itxiko dugu. Bai? Orduan, gordetzen dugu hau guztia. Hemen daukagu. Ikusten duzue taulan baia talde bat eukiko degula, eta disketan ere eukiko degula zerbait. Bai. Orduan, nola egin dezakegu, gehitzeko imprimakiak, hau ingo detena pixka bat aldatu ere bai, aldatu izena, taldeak ez gustatzen, jarriko diogu talde datu guztiak sartu. Bai, hemen sartu halko ditugu taula guztietako datuak. Orduan, hau editatu egingo dugu, eta adibidez nahi baldin badugu gehitu kuadro laguntzaile bat hemengo estiloko zutabearentzako, egingo dugu lehenbiziko gauza baita ere da hau pixkat moldatu, txikituz ez daukago besteko lekuaren beharrikan. Egin dezakeguna da hemen talde marko bat ikasiko dugu nola egiten da. Bale? Talde markoa, hau da oso erraza, eta iruditzen zait oso modu egokia sartzeko datu batzuk, bai? Esaten diogu, zein izen nahi diozu aukera ezberdinei, guk oain pentsatu behar dugula da ze estilo ezberdin nahi ditugun sortu, bale? Bat, ja rap rock izan barra dauka, bestela akatsak ditugu. Rap rock, folk, rock, punk, pop, disco, eta ez dakit latinoa. Ez dakit, pila bat daude. Baina, batzuk ikusiko ditugu bakarrikan adibide honetara. Hurrengoa, aukera ere bat nahi duzu lehen etxi gisa. Jarriko dugu lehen etxi gisa latino. Gero, zein balio eman nahi diot. Nik hau beti horrela egiten dutena da, rap rock eremuak balio du rap rock bezala. Hau da, ez dugu asoziatzen zenbaki bat hitz bati, baizik eta balioa beti da hori etzita dagoena. Mesedez, hau ez dakit agian oso ondo ulertzen den, baina nahiko nukena da kontutan eukitzea hau dala folk, hau dala rock, hau dala punk, hau dala pop, hau da, errepikatu egiten ditugu. Ados? Hau da disco, hau da latinoa, eta hau da dubstep, bai, rap, bai, ikusi dugu nolako gorde dituen datu guztiak. Hurrengoa. Orduan, non nahi dugu datu hau gorde? Hemen aukeratzen balin badegu, aukeratzen balin badegu estilo horietako bat, hori gorde behar da non? Diskaren estiloan, bai? Hurrengoa, izen bat jarriko diogu, estiloa aukeratu, eta amaitu. Bai? Gorretzen dugu hau, eta ikusiko dugu zertan aldatu den formularia. Joaten gara honea, egiten dugu editatzeko, eta ikusten duzue, jada glaukomaren diska bat dela volumen bat, gehituko dugu, pixka bat itxusi gelitu dau. Latinoa da, berez daukaguna defektuz, baina jartzen dugu, bol, bi. Urtea, ez dakit hemen dauka txuleta, 2008.
Eta aukeratzen dut estiloa, dala, oain bakarrikan aukeratuko dugu rock. Eta hemen zuzenean ja jarri egiten da, ez dugu guk idatzi behar. Eta zutabe hau zuzenean guk ere ken genezake. Bai, beti jartzen ditugu, jarri dugu azpi formulari edo azpi imprimaki honetan, agertzea eremu guztiak. Eremu kendu halko genuke eta bakarrikan hauzi. Eta hemen aukeratzen duguna, jungo litzateke zuzenean taulara. Bai, oguaren guazen ikustea, hemen klikatu dugun hau betetzen dala. Horre, itxi, bai, eta ikusiko dugu. Hemen tauletan, orain daukagula disketan, bigarrena eta rock estiloarekin. Beraz, laguntzen digu, desplegable moduko bat da, eta horrek laguntzen digu datuak sartzen. Bai? Beste modu batzuk ere badaude. Aipatuko ditugu gelan, baino nahi dut talde markoak egiten jakitea. Beraz, orain ikusiko dugu beste zerbait formularien inguruan, baina uste dut bideo bat ikusteko eta talde markoen ulertzeko hau nahikoa dela. Bale? Beraz, hurrengo baterako utziko dugu. Gero arte.